onenean behar genduna lortzeko, baina hori ez deta intzat hartuko oain, eta beraz eskolan zentratuko naiz. Eta beraz, seguru asko nire jardunari oroar hartuko diozue oso kutsu kritikoa. Eta gainera, bueno, ni ere eskola sisteman barruan naiz, beraz, egurra ematen dudan neurrian nire buruari ere ematen diot. Eskola esaten dudanean, eskola hezkuntza sistema osoaz ari naiz. Eta badakit, askotan egoten naizelako olako tokitan, badakit oso jende ona zabiltzatela. Baina, bueno, esan nahi dut, gaixo bat doanean belaun ezurra agirin duela odoletan medikuna, etzait, mediko jatorragoa izango da, berez, esaten diona, jo, baina hilea oso ondorraztuta daukazu, esaten diona, ez da, baina, nik uste, etorri gala pixkat diagnostikoan sakontzea, eta beraz, baleike, azkenean, desbiazio hori egotea kritiko negatibo aldera, posible da, eh? Baina ez da hori nire balorazio orokorra. Hori esanik. Oso urrutitik hasi nahi dut. Oso urrutitik bi zentzutan. Bat, hemendik, mai honek eta ordenagailu honek zuekiko ematen didan babeslekutik. Urruti nahi hasi nahi dut. Eta urruti hasi nahi dut nire konsiderazioan. Eta honek funtzionatuko balu, hau beti pasatzen da, ez da? Hau nola pasatzen da, bain, nondo azka fletxak, honi? Ah, bai. Bueno, beste gauza bat. Gero izango dugu diskursiroako tarte bat, baina ez itxoin bukaer arte. Ni, kasi esatekotan nago, disparate batzu propio sartu ditutala, haber konturatzen zaten, loza duten. Orduan, ez, bidean noala, zerbait egiten bazaizu erraroa, edo ulertezina, edo, bueno, pasatu konforme, esan orduan, momentuan, ez itxoin bukaera arte, bale? Hori beti izan behar da, gero inork ez du egiten, baina. Bueno, orduan hasiko naiz, urrutitik hasiko naiz, bai zuekiko nire kokapenatik, eta bai horko pantailan agertzen den hortatik. Espero dut hau behintzat ez diskutitzea inork. Eta batzutan ikuste dut, hainbeste portafolio eta hainbeste berritze asunto eta hainbeste oain hau lehen hola deitzen genion honi eta oain hola deituko dio, baina lehen goa egiten segituko dut eta, en fin, olako reforma xelebre batzuen arruan, arrisku handi daukagu begibizatik galtzeko nire ustez hezkuntza sistemak daukan egiteko nagusia. Eta da, ikasleak mundurako prestatzea. Bueno, arrexa ez? Konforme da dute? Bai. Bale. Orduan, nik hortik helduko diot. Eta hasi baino lehenago, berez ondorio diren batzuk aurreratuko izkizuet ikusteko nondien ora joango naizen. Nei askotan esatik dugu, bai, gupak lantzen dugu hauzkotasuna eskolan, gure eskolan, eta zeiten duzue. Bueno, hort, galdera horrentantik jasotzen ditudan erantzunetan, nik estrakto minimo bat egin da dukat, esango izuet, nire ustez, hauzkotasuna eskolan lantzea zer ezten. Tarteka marteka usten diegu ikasle hitz egiten. Inkluso esaten diegu, jode, bukatu zait uste baino leno esan beharrekoa, eta bueno, gaur debatea montatuko dugu. Orduan, hauzkotasuna lantzen nahi gara. Ondo. Eskolaz kanpoko ekimenak antolatu. Ez dakit, ba igual barrio lasariak ez dakit bendik egiten dien, edo antzerkia prepatzen da, edo, bien. Ez, gure eskolan irrati tailerra dauzkagu, o irrati ba daukagu inkluso, nahiko egonkorra, antzerkiak, berso tailerrak, bale. Hori dena hauzkotasuna da, baina hori dena, hori ez da hauzkotasuna eskolan antzea. Besteak beste, eta nik ez dut uste, behiratzen balima didazu arretaz, ez dut uste hipien kontra izateko arrisku handia daukatenik. Baina hipi sistemaen kontra bai, alegia. Ni akoratzen naiz, eta zuetako batzuk izango zineten, denetatik eman behar izaten zen garaian, hirugarren EGB-en zortzi urteko umeekin, bestea beste plastika eman behar zen. Eta gau, ni plastika ematea, bada, orduan, nire plastika klaseak oso onak ziren, nik esaten nien, atera horria eta hain marrazkia. Horraino ondo, oain, ez balima dago gero marrazki horietan dauden ezinak konpontzeko zehose, proposamene, hori ez da, ezer lantzea, hori da jardutea beste igabe. Eta jardutea eta lantzea,
Niak eta la, bi gauza diferentea dira. Orduan, hori dena, olakoak, tarteka marteka itziten utzi, tailerrak, irratia, hori denak itea, berez ondo dago. Ezer ez egitea baino hobea da, baino ez da aski, edo ez da behintzat nik uste dudanaren ikuspegitik behintzat ez da egin beharko litzatekeena. Ahozkotasuna eskolan lantzea zer den, konsideratzeko garaian, eskolaren egiteko nagusia beteko bada, oda, benetan preparatuko baditugu mundurako, lehenengo, geuk jakin beharko genduke ondo, gaur egungo gizartean, munduan, ze gertatzen da, nolakoa da mundu hori. Ahozkotasunaren lekua zein dan gizarte hortan, eta ahozkotasunaz zer ulertu beharko genduken. Hori, lan prebio hori beharko genduke. Eta gero, ezagutza horretatik, erantzun bat aldan artikulatuena preparatu. Artikulatuena esan nahi dut, ez anekdotiko osagarri, baizik kurrikulunean txertatua, eta eskola ibilbide osoa hartuko lukena. Hasi, 0 urtetik eta 22 urte bitarten minimo. Ahozkotasuna da modu bat mundua bizitzeko, ezagutzak jaso eta transmititzeko, eta hemen jarri dizuet pijokeria bat, ez dakit ikusteik daukazuen, labur, joango naiz lehengo parte urruti hontan, baina uste dut hau importantea dela, gizateriaren historia osoa, oza, humanidadaren historia osoa, bilduko bagendu urte batera, gizakiaren espezie urtera, ba, ikusiko genduke zenbakiak berez Kristu aurreko 8000. Urtean asmatu zirenez, hori izango litzateke gizateriaren espezie urtean azaroaren 22. Egiptoko idazkera izango litzateke abenduaren 10. Alfabeto grekoa abenduaren 19. Gutenberg eta imprenta abenduaren 17. Idaz makina urtezar egunez eguerdin, eta internet urtezar gauerdirako ordu laurden bat falta dela. Ez da, pixkat situatzeko zer gean. Hau da, berez gure genetan zerbait balin badago, ahozkotasuna behar luke egon. Hala ere, nik uste dut, bueno, neri behintzat etortzen zaizkian eskaeratan, garbi da ona da, oroar somatzen dela komunikazio gaitasunaren gainbera bat, eta bereziki ahozkoa. Bitxia da hori, eta hori esplikatzen saiatuko naiz 5 minutun. Nik uste dut gaur momentu honetan daukagun gaitzaren erroa ilustrazioan kokatu behar dela. Eta, bueno, ilustrazioan bestea beste eskolatze orokor bat egon zen, eta eskolatze horretan idatzizkotasunari eman zitzaion ezagutzaren privilegiozko edo erabateko medioaren estatusa, ezta? Hemen ez ditut irakurriko hemen dauden zeak, norbaiten nahi bedu, Manuel Castells, bakizu, soziologoa dela, saiatu naiz nire alorreko kideak ezartzen, saizen nahi dut, nahiko neutrala direla, eta ardun, bueno, giza jarduera idatzizko diskursoetan oinarritzea. Hau da, benetako ezagutza idatzian dago, hori da, bestea beste ilustrazioak ekarri digun gauzetako bat. Eta orduan, ahozkotasuna, ba, liturgiarako eta mundu pribaturako, emozioen mundurako pribaturako bezala gehatu zen. Baina ahozkotasunari zitzaion onartzen inola ere ezagutza duinaren, ezagutzeko bide duinaren estatusa. Beste liburu bat dago, Gabriele Simón ez dakit zaten zuen, La tercera fase, formas de conocimiento que estamos perdiendo, eta hor oso gauza bitxia esaten du. Egiten du analizi bat, Italiako konsolagarri, bueno, baina bakizue askoren gaitza zeinen konsolagarri den, baina konsolagarri nahi badezue, gu dauzkagun problema hauek ez dira euskerarenak, Osea, komunikazio galera eta ahozkotasunarena bereziki, hori nik gutxi asko segitzen ditutan hizkuntza guztietan dago, kezka da. Gertatzen dena, esan bezala, ba, bueno, beste hizkuntza handi horiek gu baino tresna handiago dauzkate eta gu baino anbito handiagoak, ezta? Baina bueno, ba Simone horrek Italiako kasua zari dela, egiten du analizia bat, besteak beste, bueno,
Ba, azkenean irakurketa dala begia, begiak berez beti funtzionatu izan du kolpera. Begia jasotzen ditu estimulu guztia kolpea. Zu kuadro bat ikuste duzunean dena ikuste duzu batera. Belarriak berriz behar du bata bestearen atzetik doazen estimulu ordenatuak. Ta, berez Simonek dio onartu beharko gendukela irakurketa gauza oso oso gauza rarua dela. Orduan, irakurketa dela begia behartzea belarriaren tankeran funtzionatzera. Ta orduan, ba, azkeneko 200 urte hauetan, ba, ez da egon horri ies egiteko, hau da, ezagutzak jabetzeko beste modu handirik, baina gaur egun internet eta gauza horiekin, ba, gure gaztek eskolan daudenak badauzkate guk oraindik ere idatziaren bidez transmititu nahi dizkigun gauza horiek beren ganatzeko askoz ere bide naturalagoak eta hobeagoak. Orduan, Simonek esaten du ez harritzeko. Gaztei iruditzen bazaie eskola dala errealitatetik kanpo dagoen eta nahita nahi ez ordaindu beharreko zerga. Hori da, 200 urteko kontua da. Hau da, gure genetan, bera ze berandukoa da, inprenta eta zera hori ez da. Bueno, eta orduan, naiz eta ilustrazioa, prestigio hori guztia eman idatzizkoari, ba, predikzio guztien kontra, ze gertatzen da. 20. Mendeko teknologia berriak, denak, uste dut gaur izan duzuela txarla bat, ez? Teknologia berrien, eta bar, bueno, ni beste ikuspegitik, segura asko zabarrago, baina 20. Mendeko teknologia berriak, askotan nabarmendu izan da direla irudiaren teknologiak, baina errepasatu, zinema, telefonoa, irratia eta telebista, ba, irudia dago, oitako batzutan, baina denetan dago hitza, eh? Itz esana, hauzko hitza. Beraz, 20. Mendean, hauek, teknologia hauek garatu ala, sortzen da berriro ere rebindikazio bat, ezue. Hemen igual, idatzizkoarekin, aigea gehiegi kalkatzen idatzizkoaren lehentasuna. Hori da, adibidez, Manuel Castelsek berak esaten duena, eta esaten du, teknologia horien, telebista, irrati eta horiei esker, ikusentzunezko kulturak komunikazio idatziak baino eragin handiago duela gaur egungo munduan. Nik hemen egin nahi dizuedan diagnostikoaren zati bada hori. Ez dizue kontatuko hor behian dauna, ez luzatzeko tarte honetan edo pasarte honetan, bakarri da hori movimentu handi bat izan zen. Segurazko telebista eta irratiaren eraginez, oralista mordo bat sortu zen, esanaz, bueno, izue, ba, adibidez, Homeroren estudiotan izan zen batez ere, ba, Homerori batzuk esaten zioten, nahiko poeta txarra zala, errepikatu bitiz zitun gauzak, eta Akiles beti da, bera, osea, Akiles el de los pies ligeros, jode. Ez dauka bariedaderik, eta, claro, hauek reivindikatu zuten, ahozko mundua mundu berezi badala, mundu bere dinamika propioa daukana. Orduan, hor sortu zen Euskal Herrian, oaindik ere zoritxarrez oso entzutetsua dan ikuspegi bat, Great Divide deitzen dana edo eten erabatekoa. Hau da, kontuz, idatzizkoa eta ahozkoa. Bueno, gaur egungo oralista puntakoenek, Ruth Finnegan eta John Foley besteak beste, hori ukatzen dute. Eta esaten dute, gaur egungo gizartean, ahozkotasuna eta idatzizkotasuna kontinuum baten nas-mas dabiltzala. Hori, komentatu nahi zuen, gero ingo dizudan proposamena. Bueno, eta gauzakola daudela, 20. Mende bukaerare izten geha, tarduan sortzen dira beste teknologia berri batzuk. Eta bereziki, bueno, nik jarri ditut bi polo, internet eta sakeleko telefonoa. Internet eta PC-ek eta hori denak, ez da? Bueno, interneten barruan, David Kristalek behizte ditu bost izkera diferente, sare maila, oza, mundu mailako sarea, blaga edo txat, ditzen dan hori, sinkronikoa eta sinkronika, e-maila eta mundu virtualak. Eta sakeleko telefonoan, dago, batetik izketa, joango bazinateke ni bezala, astean irutan ikasleen autobusean ikusiko zuten dute, zenbat gehiago itzeten duen noain jendeak, baina telefono mobilez. Eta intimidadea kontatzeko ze lotxa utxian. Baina edozeinek, ez telefonoz beste aldean dagona bakarrik, edozeinek, inguruko edozeinek. Bueno, eta gero da SMS-ak. Bale, orduan, batzuk esaten nahi die, bai, berriro dator idatzizkotasuna ikusten, bai, telebista horiek, bai, bueno, kontuz. Internet eta e-mail eta hauetan datorrena, ez dakigudan idatzia edo ahozkoa.
Esan behar duguna da, internet eta teknologia berriak, David Kristalek esaten du, internet omen den irautza, berez zerbait izatekotan, hizkuntza irautza izango da. Gauzak esateko modua aldatzera doa interneten, interneten sortzenaren net speak deitzen diote inglesez. Morris izeneko batek bere zorionerako enpresa liburu bat intzun, hau da, enpresak gaur egun, enpresa batek, beste enpresa batekin daukan lehengo kontaktua izaten da e-mail bat gehienetan. Orduan, e-mailean doa lehengo marka irudiaren arrastoa. Eta Morrison egin zuen liburu bat, zeinetik saldu duen 500.000 ale, eta deitzen da perfect email. Dena retorika da. Dena retorika da. Eta da, zer egin behar da, enpresetako emailak eraginkorrak izan ditezen. Ez politiak izan ditezen, eraginkorrak izan ditezen. Eta bueno, ondorioak, azkenean niri komeni zaidan ondorioa da. Emailetan, emailen testuari, eman behar zaion, barne egiturak, gertuago egon behar du, ahozko testutik, normal, solas, normalean nahi gianean egiten dugun egituratik, antigualeko gutunetan edo idatzian egiten dugun hortatik. Idatzizko estrategiak ez du balio interneterako. Eta hori, ze esanik ez, beste mailatan, hau da, enpresa mailan. Launarteko mailan, pentsa dezakezue, zenbaterainoakoa dan informalidade eta horren beharraz da. Ordan, ondorioz, enpresatan eskatuko dute diskursoak, hau ez da nik esana, guztua esango nuke, baina beak esan zuen leno. Diskursoak azkar eta egoki egituratzea izango da, aurki, merkatuan izango dan gaitasunik estimatuenetako bat. Entzun berriz, diskursoak azkar eta egoki egituratzea. Osea, bersolariak behar dira. Bai. Ahoz jardutea ez da egituratu gabea jardutea, da azkar egituratzea kontua. Emailari eta SMS-ei buruz, orain Kikekin asko famatu dira SMS-ak, baina hori baino lehenago, Simpson marrazki bizudunetan, bi personaje azten dira eta esaten dio batek, eta hori, email hori zer da? Eta esaten dio besteak, bueno, hori da, ba, gutun isil bat bezala, gutun mintzoduna bezala. Aia, bueno, bai, edo telefono de isila. Hortan, aia, lehendik ere nahiko nasita zeuden idatzizko eta ahozko, teknologia berri hauetan kakaua erabatekoa da. Ez dago esaterik ahozko tasuna, hau da, hemen mugatzen da, eta hemen ezten da idatzizko tasuna edo alderantziz. Eta SMS-etan, ikusi duzue, laburdurak, izketan, baina laburdurak ez norberanen provintzi mailan. Osea, bere kuadrilla mailan itin dien laburdurak, hau da, ahozkorik, ahozkoena, espontaneona, imitatzeko borondate garbi badago. Horren, zertan nahi geha. Beste aldetik, badirudi, aurki, hemen teklaudik ez dala egongo. Itzegin ala idatziko deula. Eta, bale, batetik gutxio nekatzen zea, baina bestetik, saiatu zeate inoiz liburu bat diktatuz idazten. Ez da resa, eh? Hau da, hemen dator, segulako irautza, bueno, hizkuntzak eta komunikazio gaitasunak gaurko gizartean daukan garrantziaz ari naiz, ari naizelako diagnostiko egiten zer mundurako prestatu behar ditugun gure ikasleak. Bale. Hitz egiteko modua zerbitzuaren parte da gaur egun. Hitz egiteko modua zerbitzuaren parte da gaur egun. Edo zein dela ere, ari gean alorra eta gure ofizioa. Lázaro Carreter, Eldardon la palabra. Esaten du, juez lagun bat daukala, askotan esaten diola, goz kontra ematen diela arrazoi nabarmena izanagatik, ba, izketan ez dakiten abokatuen bezeroi. Eta bukaeran dio gauza bat, eta ikasgelen barruan ere horrelako hizkuntz gabeziak nabarmenan badira, ze espero liteke kanpoan. Galdera bazan, retorikoa. Lázaro Carreter berriz ere,
Izan ere hori kazetari ona izateko, ez baita aski egiazko informazioa eskaini eta ganorazko iritziak ematea. Horrez gain, agian horren gainetik, ezinbestekoa da erakustea, erakustaldirik egin gabe, hizkuntza menderatzen dela. Gizartearen, hortxe oso azkaren dut, baina gizartearen premia eskaerak momentu honetan, eta ez naiz ari hizkuntzalaritzatik eta filologiatik, hain naiz gaurko gizartzen ari diren enpresa jende, soziologo eta alako jendek dioenez, gizartearen premia eskaera larrienetakoen artean sartu behar dira, komunikatzaile eraginkorrak behar ditugu. Azkar eta egoki lan egiten komunikatzen dakitenak ahoz zein idatziz. Hori da dagoen demanda bat. Eskolaren erantzunak nire ikuspegitik. Oraindik segitzen dugu 19. mendean edo pixkata zirasiago oso zaila dalako mastodonte hori mugitzen. Eta ordun, nik esango nuke, lehen bazkaritan komentatu duen bezala, salbu eta beste remedioik ez daunean, alegia, oraindik ere umeak idazten ikasi ez duenean, hor zaila da idatzizkoa nitea, baina bueno, ordun, eskola horrekoa kenduta, gaur egun nik ezautzen ditudan eskola guztietan, unibertsitatean eta toki guztietan, salbuespenak salbu, ikasle ideala, ikasle mutua da. Salbuespenak egon mudia, eh? Baina ikasle ideala, idazle mutua da. Baina gizarteak esaten digo, ahozko komunikazio gaitasuna geroz eta importanteago dela. Eta guk, ikasleak mundurako preparatu baretu. Idatzizkoan ere, gaitzer dilitzake idatzizkoan egiten duguna, ba, izango balitz eraginkor izateko. Baina badakizu ondo, zuzen, jatortasun, utxean, edo ia utxean ari gehala, edo, ez dakit, dakizuen, baina niri ala irutzen zait. Beraz, kontinuum bada, kontua ez da ahozko versus idatzizko. Beraz, nik ez dut hemen predikatuko hasi behar dezue tarteka kantatzen, ez. Ez nato hori izatea. Kantatzen badezue, hainbat hobe, besteak beste ondo pasako duzulako. Eta lortzen badezue, umeak ondo pasatzea, ezer ikasi gabe ere, sekulako bentaja. Baina ez nahi sortazari. Kontua ez da ahozko versus idatzizko. Kontua, komunikazio eraginkorra da. Komunikatzaile eraginkorrak behar ditugu. Komunikazio egoera jakinei aurre egiten dakitenak. Komunikazio egoera jakinei. Batzuk entzuna izango duzu hau, et alare ez da inore ongo honekin ni bezain nazkatuta da honik. Beraz, labur izango dut. Komunikazio eraginkorra lotzen dugu guk euskararen kasuan egokitasuna deitzen dugunarekin. Ta orduan, iruditzen zaigu jende askok diola, bai oso importantea da euskararen kalitatea zaintzea. Baina euskararen kalitatea esaten denean, hainbat gauza diferente eukitzen ditu jendeak gogoan. Eta, bueno, nik horiek edifikatu ditut, eta ateatzen zait. Gehienetan, eta batez ere eskola eta edabidetan, gehienetan euskararen kalitatea zuzentasuna da. Zuzentasuna da, euskara zuzena da, arauen araberako euskara. Definizio formala izango litzateke euskaltzaindiaren arauen araberakoa. Azkenekoen arauera, eta hori nola ezinezkoan, azken aurreko arauen araberakoa behintzat. Bai? Bueno. Alegia, ni oain hemen ez naiz zuzenari. Ez naiz zuzenari. Euskaltzaindiak gutxi esan du, ahozko hizkeraz, baina esan duena da, jauna esan behar dela, eta ez jauna. Eta ni, ari naiz, jauna esaten. Eta, espero dut, bukaeran, justifikatuta geratuko dela nire aukera hau. Bigarrena da jator, euskara jatorra edo jatorra zer da? Euskal senaren edo senarik ezean, o senik ezean, ba, tradizioaren arabera. Ez da beti erresa, bereizten zuzentasuna eta jatortasuna eta nazita joaten dira. Baina adibidez, garbi dago nik gatz larria esaten badut, prinzipioz, perpausa hori, o sintagma hori ondo da, hola, gaztelarria ondo dago, osatuta, ez dago, ez?
Gertatzen dena da gure arbasoek banaiago izan zutela gatz lodia esaten badetalegia. Gure arbasoek gatz larria esaten zutela, beraz gatz larria da jatorra eta bestea ez da jatorra. Nik uste dut hortzea agortzen direla gure alegin guztiak, eh? Bai eskolan eta bai edabidetan. Hortxe. Hortxe. Eta klaro, hori oso erosoa da. Oso erosoa da. Baina hortik egokitasunera joan beharko genuke. Eta egokitasuna da, euskera egokia da, bere xederako egokia dana. Eta zer da, zein da hizkuntzaren xedea? Eta ontan nik nerea esan baino nahiago dut Koldo Mitxelenari hitza ematea. Eta Koldo Mitxelenak konparatzen zuen, hizkuntza aizkorarekin. Eta esaten zuen, hizkuntza bat aizkora bezala ona da ebakitzen duelarik. Eta ze definizio horrexa, ez da? Bai, baina zein da xedea, hizkuntzaren xedea? Ez du balio hizkuntza barruan dagoen zerbait xedetzat hartzea? Hau da, a ber, hizkuntzaren xedea, euskararen xedea ezin da izan zintzaizkioketeak fabrikatzea. Ezin da izan atxeak bere tokian jartzea. Ezin da izan hori dena zuzen jatortasunarenak dira. Zein dira beraz orduan hizkuntzaren edo hiztunen helburu benetakoak eta zilegiak direnak eta beraz eskolan ere aintzat hartu behar direnak. Ba, hizkuntzak balio behar du besteak liluratzeko, besteak kontsolatzeko, besteak iraintzeko, besteak erakartzeko, besteak liluratzeko, besteak azarrerazteko, besteai barrera egiteko, eta hortako ezpadu balio ez du deustako balio. Esan nahi dut, beste guztia da kirten landu koloretsu dotorea egin diogun plastikozko aizkora bat. Eta gero, ez da zilegi aizkora hori gazten eskuan jarri, eta kejatzea gazte alu hauek ikasgelatik irten orduko erderaz hasten direlako. Ez da zilegi hori egitea. Nik hau batzuk ezagutuko duzu, baina Kike Amunarrizi ikastola batean gertatu zitzaion kuadrokin uste dutela deskriptzioik onena. Itzaldi bat ematera joan, eta itzaldia emateko zai dagola, haidea bi mutiko amairu urtekoak, azerre diskutitzen serio. Imaginatu gozatzu, ba, hango hijoputa eta kabroi eta putakume eta hijoputa, kabron, desgraziau eta alako hotz. Alako baten, mutikotako batek, esaten dio besteai, kestala de euskera. Eta ardun, akabo azerrea, minutu bat kolapsoa. Eta minutu baten ondoren, mutikotako batek, bere almazen, hizkuntza almazenean ondo miatuta gero topatzen du aurrera aserretzen segitzeko hainako irain bat. Eta egiten dio, tonto lapiko. Oso ondo. Normala dan bezala, pensatzen dezuek ere etxean esnea egosten ari hori maz eta esneak, bueno, gainez egiten balin badu, esango duzula, kaspita, ha erbido la leche, ez da? Hori da normalena, ez da? Bueno, nik esango dizuet, tontolapikotik gorako irainik ez daukanak, ez daukan iztunak, aserretzen dan aldiro, horti gorako zerbait ematen dion hizkuntzara joko du, eta gainera, de puta madre egingo du. Hola, gure artean esan da. Bai? Iztunek daukate eskubideak, ez hizkuntzek. Iztune daukate eskubideak. Eta, gano, gaitzerdia baliz bakarrik iraintzeko ezina, baino liluratzeko ezina, denetako ezina dago, zirikatzeko. Neri, ni teorian diskutitu nezake hori, baino nik ikusi den dere semean kasua, Donostiako Antiguon, de ereduan, eta bere lagunak eskolan ingeniero egiten nahi dienak nota honakin euskeraz, eta gero musera junta lagunak esatute, oie, vamos a hablar en castellano, que si no, no me divierto. Euskaltzaleak, eh? Ez pensa, hola, zera denik, eh? Euskaltzaleak, nahi lukete. Bueno, horta nahi gala uste dut. Ta horren barruan, bueno, berez, hor, enaiz gehiago sartuko, berez, helburu izan barko luke, egoki izanik, hau da, zerbaiterako, ajola dun zerbaiterako balio duelarik, aldi berean, zuzen eta jatorra dana. Claro. Baina,
baina sortzen dira lehiak. Lehiak sortzen dira. Eta momentu honetan, behar bada ezin dugu hori dena eskatu. Eta arduan, zerbait bakarra eskatzen aztekotan. Nik uste dut, diskutitu behar degula. Eta nik uste dut, garbi dagola, egokitasunaren alde egin behar degula. Besteak beste, egokitasunak motivazioa sortzen duelako. Osea, nik beti esaten dut hori. Osea, irakaslea sartzen da. Eta zaten, kaixo, bueno, DBH-en dena da zinezkoa, baina DBH-etik kanpoko zerbait aztemage elimagea, beste, osea, esan nahi jende kristau normalekin, ez, ba, azten bazea, eta zaten ez, bueno, gaur ikasi behar dugu, euskerak, dio, euskerak du eta baliapiderik miresgarrienetako bat, ikastea dugu gaurko eskolaren xede. Eta jendea, bien! Eta esaten du, bai, bai, da, itzelkartea. Eta orduan, jendea, entusiasmo. Hori bera, osea, hori landu behar da. Noski, bueno, hortako lehenengo irakasleak jakin behar luke, noiz jarri behar dan gidoia, noiz juntatu, eta bueno, nik ezautzen dut, bat, hori dakina. Bat, ezautzen dut. Baina ez da bile eskolan. Eh? Bat, ezautzen dut. Bueno, baina horren ordez, zuk, eto, sartu zaitezke eta esan dezakezu, kaixo, gaur ikasi behar du irentzen. Eta nahazten zea, ba, ler de merke, ler de kontainerra, karo, hitzak hitzak juntatzen, bai, itzelkartea, eta gero, hortan nahi diela, alegia, ba, behar bada entusiasmo pixkatekin ahitzeko arriskukin nahi diela, baldin badakizu esaiezu noiz jarri berduten marrata noiz ez. Bale, hori ere bai, baina ez hori bakarrik, eta ez hori batez ere. Hori da kontua. Orduan, jarioa versus diskursoa, nik uste dut eskolak hartu beharko lukela, jarioa ditzen dio nik, iztunok daukagun berezko etorriari. Eta hori da, bat denok izango duzu kuadrilan, baten bat, afari badago, azten da, xede jakinik gabe, eta azkenean ez dakigun nola, baina beti denoi, hola behira, o txistea diela, edo txorra esaten dula, baina bueno, baina ez dauka xede jakinik, orduan, ala da, osea, jarioa dauka erra. Baina hori ez da gizarteak demandatzen diguna, eh? Ni jarioa ondiko jendea asko ezautzen dut, haizu, prensa horreko amantzazu, 10 minutu dauzkazu eta esanka ez buru, ezin gobernatu. Hori da diskursoa. Diskursoa da, egoera komunikatiboa daukago, jakina, xede talde batekin, xede bat lortu nahi dugu. Eta hori, hori, hortik honik ateatzeko, zehoze preparatu behar dugu. Preparatu behar dugun horri, deitzen dio nik diskurso, Van Dijk jaunaren baimenik gabe. Diskurso asko dago, eta deno behar ditugu diskursoak. Eta hau da demandatzen diguna gizarteak, beraz, ontarako preparatu beharko genituzke gazteak. Denera hala ere, ba, guraso bilera dala, prentsaurrekoa dala, gutuna dala, denak bildu litezke nire ustez hiru klaseta. Lehenengoa, begiz jasotzekoa. Beraz, diskursoak kasu hortan testu hutsa. Baina gogoratu, testu hutsu hori ez dugula ebaluatu behar, atxeak bere tokian jarrita dauzkan edo ez, baizik, ia, jarri zaion eta hizkuntzatik kanpora dagoen xede hori lortzeko balio du ez duen. Begiz jasotzekoa, hori da behar bada, ez? Ba. Beste badago, belarriz bakarrik jasotzekoa. Nun, testoaz gain, ahotsa dago. Edo nahi bali maizue, testoa, ez doa paperean, baizik ahotsean bildua. Hori da, irratiaren jardun paradigmatikoa. Baina ez irratiaren abakarrik. Oso jendaurre formala handietan gaudenean, ia irratian bezala indezakegu. Imaginatu, ba, euskalduna edo kursal betean, zu tarimanan goien, eta jendea han urruti eta gaina itzalpen, bueno, han zuk irakurri dezakezu. Praktikamente jasoko duten bakarra zure ahotsa da. Zure presentzia, zure gorputzak ez dauka garrantzia handirik hor. No, zuretzat du bai, klar. Eta gero, hirugarrena da, ba, begi belarriz jasotzekoa, adibidez, hau. Hemen ez zaudete nigandik aski urruti, nik hartu eta esan beharrekoak paperetik besterik gabe leitzeko, tan, leitzeko. Hori disparate bada, egiten dan arren disparate bada, debekatu eta onbarko litzake. Hau da, jendea, ikusterrean edo ikusteko moduan, ikusten gaitunean gu, nahiko gertutik,
Orduan guk jendeari aditzera eman behar diogu, guk ere ikusten dugula jendea. Bueno, niretzako gizarteak demandatzen duena da hiru diskurso klase hauetan trebe izatea. Eta ikusten badezu hemen, testu hutsa dago, baina testua denetan dago. Gezurra da ahozkotasuna airean landu leikena. Gezurra da. Erderazko liburuak, como hablar ante el público, eta hola, gehienetan, azten dira, izaten dira liburu oso anekdotikoak, eskarmentu handiko islariek emanak, pues ibas tu pon la voz así, pero pon la voz donde, tío? Donde? O sea, a ver, testuri gabeko, diskursorik ez dago. Punto. Bain, testuaren ordez badago beste hitz bat gehiago gustatzen zaitena, eta da, esan gaia. Esan gai dugun hori, baina esan gai dugun hori egituratu behar dugu beti. Izan periodikorako artikulu bat, izan irratirakoa, edo izan jende aurrerako. Egituratu behar dugu. Eta gero, segun horrekin ze lortu nahi genuen, horren arabera kudeatu beharko dugu ahotsa eta gorputza. Baina horren arabera. Edo bestela zeingo dugu. Ene publiko lastana. Zer, ondo ari naiz? Zeratik, ondo igual bai, egoki ez? Ah, baina nola juzgatzen duzu egoki dan edo ez? Egiten nahi zeana, bai testu mailan, bai ahotsaren mailan, bai gorputzarekin, ia dan, zuk lortu nahi duzun helburua lortzeko lagungarri edo ez? Eta ez dago besterik. Eta klaro, hori oso aldrebesa da, ze hori kalkulatu behar da aldiro. Eta aldiz, atxedun hitzak beti dira atxedunak, hasta nueva orden. Ez? Ba, bueno, pues hori da. Orduan, nik hemen lehen esan dizuedana. Niretzako, nik batez hau esatea etorri naiz, dena da bat. Eta kontuz, ahozkotasuna eskolan lantzeko, nik zemata ikastaro gehiu eman, gerozta garbiago daukat, testu gintzan daukagula defizitik handiena. Gero jakin behar da testu hori nola moldatu idatzirako eta nola moldatu ahozkorako. Baina testu gintzan daukagu defizitik handiena. Testu gintza, testua. Testua ditzen diot, a ber, zuk egin behar dezu anunzio bat lagunak erakartzeko periodiko baten. Eta klaro, zeiten dute gaztek. Ba, nola ez dioten irakutsi hola benetako helburua lortzen, jotzen dute beti dakiten dotorena aitea. Eta dakiten dotorena hori da justu lagunak usatzeko eta ez erakartzeko. Zuzentasunetik, ez goaz inora, osea, zuzentasunetik gehatzen gera hizkuntzan barruan. Bueno, nik uste pixkat ikusiko dela, eh? Orduan, nola egin behar da hori? Barkatu latinitza bazkalostean, bale, barkatu. Barkatu, eh? Ez. Baina hau da, nik ezautzen dut asko, txerrikeri asko lehitu ditut, bandijo osoa tragatu nuen bere garaian, pensatu zehose esango zula tipuak, eta olako asko. Eta azkenean, ikusten dut, erretorika zarrak ematen digula, berez komunikazio gaitasuna eskolan lantzeko mapa bat. Eta ez oso serio hartu, eh? Baina bai segurtatzen digu, edozer gauza da oso formala da. Orduan, ez preokupatu hitzekin. Baina behira zein barko litzateken ahozkotasuna behar bezala lantzeko eskola, nire ustez. Bost alor daude, inventio. Osea, imaginatu, ez beti dago gauza bera, abia puntua da. Xede badaukagu, xede talde, ni xede talde erabiltzen eta audientzian ordez, bueno, gehiago guztain zedelako. Xede talde batengan, zehoze lortu nahi dugu. Nahi dugu tipoiek gure astoa erostea. Nahi dugu gurekin ados egotea, nahi dugu parre egitea, nahi dugu dibirtitzea, nahi dugu zerbait, hori lortu nahi dugu. Bueno, hori lortzeko, lehengo egin behar dena da, argudioen gokiak inguratu. Eta ja, hori ja da kriston bentajaia. Hori bakarrik egin da ere, sekulako bentaja egiten da. Bakizu ezaretik? Ikaslek, eta ikaslez direnak ere, egiten dutea. Eman gaia, tori gaia. Bale, hasiko naiz. Eta normalean, nola da? Ba, dena delako gai horren definizioa. Hori da, diskursoan hasiera.
Bigarrena zer dago? Bigarrena dago, zenbat mota dagoen klase hortatik. Gero horren historia, gero etorkizuna eta klasikoek egin dituzten aipamenak. Hori da gaiari dagokion logika. Baina argudioak ekarri behar dira. Bueno, entxe, banaka jungo era. Bigarrena da, dispositio. Ekarri ditugun argudioiek egituratu, ordenatu, bere ordenan jarri. Elokutio, egoki formulatu. Gero hor dago, hor sortzen da testua. Eta nire ustez, hor daukagu defizitik handiena. Hor gaizki egiten nahia dana, bai hau, eta bai zidatziz. Osa, mutu egotez aparte, testu gintzan egiten duguna, ez dugu egiten gauza horiek lortzeko xedearekin. Gero dago memoria, hori aparte utziko deu, eta gero dago, egin duen testu horri batzutan ahotsa jarri behar dugu. Are gehiago, testu hori ahots bihurtu behar dugu. Eta gure hartzaileentzat, testu hori ahots huts izango da. Eta hori kontuan hartu behar da. Eta gero gorputza adierazpena, gidoi retorikoa. Bueno, bakoitzean dago, itinerari oso bat egiteko baina kontu. Inbentioa, lehenengo gaian, ez da? A ber, ikasi beharko genduke denok ere, gai barruko argudioak bilatzen, baino gai kanpoko argudioak ebai. Zergatik? Ba, Octavio Pazek esaten zuen, munduan esan eta idatzi diren gauza guztiak, azken batean hiru gaien ingurukoa diela. Denbora, heriotza eta maitasuna. Orduan, gure horretik jende asko onda. Eta beste batzuk, gure zoritxarrerako, bozo, azkarrak, Aristoteles, Shakespeare eta jende azkarri hoi. Bai? Dena esan zuten. Orduan, noiz izango dezuezuek argudio bat benetan berria, originala, eta berez jendea txunditzeko modukoa, noiz. Izango dugu, noiz. Noiz. Ia inoiz, ez? Orduan, nola lortuko dugu zerbait, lehendik mila diz esan behar balin badugu. Bai, ba, orain arte egin gabeko asoziazioak egin, ez? Baina hortarako, kanpotik ekarri behar dira argudioak. Nik nire ikaslei beti ematen diet, galdetzen diet, bueno, a ber, esan, ze gai hartuko dugu, ariketa egiteko. Eta beti azten dira, Euskal Herriaren, eta bai, fuera, baldosak. Baldosai buruz artikulu bat idatzi behar du, eta lortu behar du jendea dibertitzea. Bihar periodikoa lehitzen duenean, eta hartzen dira. Eta usten diet, inolako zeik eman gabe, usten diet, eta normalean izaten dira, baldosa artikulu horren hasiera izaten da. Baldosak, Real Academia de la Lenguaren arabera, dira, ta-ta-ta-ta-ta. Baldosa klase asko daude. Baldosa dator, jatetak izan, hola. Eta zete duzu, zuk uste duzu, hau, inok irakurriko gula hasita buka bihar? Ez, ja, bueno, pues, hori soluzionatu behar du. Beste batzuk, okerrago bendik. Hasiera, ez dakizu zenba baldosa klase dagoen, belengo esaldia, klaro. Hor, da, zure espantua, zure hasizea ikusten, eta zure harrituzea, eta horren jarri duzu zure harridura, baina hori ez da, kontua da, zuk baldosei buruz itzeginez, lortu behar dezula distraitzea jendea, entretenitzea. Bueno, hori dena landuta gero, alako baten, baina batzuk, aurten batek egin didan bezala, ba, imaginatu, egunkarian, eta hasiera. Munduan ez dago inor, ni baino zapaldua gorik. Baldosa zari da, baino lana indu. Baldosa zari da, baino lana indu. Besteak beste, bajunda, ikusi du, eta ez du bakarri galdetu zer diran baldosak, baizik, a ber, baldosa izze pasatzen zaio. Ah, gu zapaldu, oh, bira, zapaldu etzen dugu, beraz zapaldua dago, beraz engainatu dezaket hartzailea, ez da, jokat jolaztu naiteke behakin. Hortarako egin behar da, lehengo, ez idatzi lehengo lerroa, okurritzen zaion guztia paper zikin batean bildu arte. Horri nik deitzen diot inbentio horria, baina polizia agentziatan brainstormina deitzen diote. Modernoago ematen du, baina igual da latinez egin dare. Igual da. Orduan, kontua da, gai barruko argudioekin bakarrik, ez goazela inora. Ez goazela inora. Horrekin batera, argudio biltegia, etengabe jan eta jaso. Jan eta jaso. Zergatik, bazuk, asoziazio raroak egin nahi badituzu, eta hori balin bada zure posibilitate bakarra, zenbat eta
zer asoziatu gehiago daukazun, alegia, zenbat eta gauza diferente gehiago, zenbat film gehiago ikusi dituzun, zenbat komiki gehiago irakurri, zenbat jende rarokin itzein, zenbat kongreso berezitara joan zean, hor da gutxien ikasten da kongresotan, baina ibili munduan, filmak ikusi, liburuak irakurri, eta orduan, hori ongo dira, hori ongo dira, talako baten izango duzu, ui, hau honekin lotuko dut. Itxuraz, honekin zer ikusirik ez daukana, ekarriko dut ontara, eta orduan ja, berez originala ez da, nire argudioa, izango da, zehozea. Analogiaren giharra, noski, ezin da, bueno, esan didate, kanpoko gauzak ekarri, baina ekarri bardia zerbait erako, ez? Ikusi behar da, gauzen artean, adibidez, nire ikaslentzat oso zaila da, txoria gari artean goze. Hau da, txoria gari artean goze egoteak, esaera zar bat. Eta esaten diet, a ber, pensatu egoera bat, zuen diskurso, zuen ajolako diskurso bat, nun esaldi hori sartu liteken, inkluso titulo moduan, baina ez du agertu behar, ez txoririk, ez garirik, ez gozerik. Hori da analogia lantzea. Segitu nik azte dute, eh? Adibidez. Batek azkeneko intzuna. Pasteleria baten hau. Eskaparatean. Hemen dago txokolatezko bomba, ez dakiz zer, diabetikoa naiz. Hau da txoria, gariak. Hori da landu behar den. Horrela salbatuko era, eh? Originaltasun, argudio originalakin oso bide laburra ingo du. Bueno, eta hala, zerri gozeak ezkurra amets. Hor ere, pues, baina kosta egiten zaie. Kuriosoa da, ez daukagu muskul hori landuta, eta lantzen ez dan muskuloak, bakizu nola gatzen dian, ez da? Dispozitioan, lortu behar dugu, egiten dugun diskurso horrek, hartzailearen zat osotasun modua hartu dezala. Sentitu dezala, ezaiola ematen ari gauza suelto mordo bat, baizik gauza bat, komplejoa. Bueno, hemen esan beharra dago, hau landu in behar dara oso importantea da. Nire alorrean, publizitatean eta marketingen eta bar, ni beti atetzen naiz irudipenarekin entzuten dituen diskurso askok, askoren barruan elementoen arteko lotura bakarra PowerPointa dela. Ni izan naiz, oain arte, PowerPointaren kontrako morratua. Ez berez PowerPointaren kontrakoa naizelago. Baizik, PowerPointa konsideratu behar da hemen. Noiz daukat nik zerbait komplejoa eta igual arriskua dago jendeak ez kaptatzea zer dan, bueno, orduan hori lagunduko dut, oain ikusten dut, barne logika bakarra, zenbait diskursotan, PowerPointa dela. Eta hori, ja, hori ez da onargarria, hori ez da... Eta hemen, egin behar dena da, kalkulo retorikoa. Hau da, nola, lehenengo partean, egin dugu, okurritu zagun guztia bildu paper batera. Eta dena daukagunean, hasiko gera esaten, haber, nondik hasiko gera. Baina ez gera hasiko gaiari berez dagokion, ontologikoki dagokion lehenengo puntutik. Hasiko gera gure xedea lortzeko egokien iruditzen zaigunekin. Orduan, kalkulo retorikoa, hitza raroa da, baina igual da da. Ni hemen dikazten banaiz, ze pasatzen zaio nere audientziari? Hori da, egin beharreko aldera bakarra. Eta nire audientzia, hola da gola, nondik segitzea, zein da bigarren elementua. Hor, persuasio liburutan beti kontatzen da apaiz erretzailearen txiste bada, karikatura bada, baina da oso benetan gertatzen dena da. Apaiz erretzailea morratu bat zana, eta bere nagusiari galdetu ziona. Haizu, ni errezatzen ari nahi zen bitartean erre dezaket? Eta esan zion, ez da pentsatu ere. Nola sartuko duzu kea olako, bueno, en fin, kriston bronka. Eta handik urte betera, beste nagusi batek galdetu zion. Haizu, ni erretzen ari nahi zen bizartean erreza dezaket, eta bai noski, edo zinten hori da hon errezatzeko. Bueno, ba, ez, baina hori da, eh? Zuk, esaten duzunean, haizu, errezatzen, zure nagusi horren baitan sortzen da ambito sakratu bat. Eta gero ez dizu dutziko kea sartzen. Baina, azten bali mazea, haizu, ni erretzen ari nahi zen bitartean, orduan jartzen duzu, bere ikuspedia jartzen duzu, toki zikin batean, eta han errezatzea hori duintzera dator. Bueno, pues hori da, baina karikatura da, noski, baina hori da gertatzen dena, eh? Bueno, ejemplo gehiago ba hode, baina uste dut, bestela labur gehiatu gela, hausia da pixkat, eta hemen dago klabe bat, eh? Ez pensatu
Ja, eta hemen jarri detan hasiera horren ostean, zer dator? Ez. Zer dator? Ez. Zer jarriko dut nik nire xedea lortzeko? Bideratu, kalkulatu inber da jendea. Hemen dago dialogo txiki bat, txiste bat. Txiste oso politia bera, eh? Ak esaten dio beri. Barkatu, balakizun undagoen autobus geltokia. Eta bek erantzuten dion. Ez, sentitzen dut, baina ez dakit. Eta orduan, ak erantzuten dio. Lasai, berdin dio, eskerrik asko. Zeratik ez duzu parra egiten? Eh? Zeratik ez duzu parra egiten? Ez talako txiste bat? Claro. Baina txistea hain liteke kalkulo retorikoan trebatzen bagea. Alegia. Azkeneko lerroa bakarrik aldatuta. Orduan, a ber, hemen hau konstruitu duna gurekin jola zein du. Kalkulo retoriko erabili duelako. Ez, pentsatu du. Nik esaten badet, hiri handi batean, kalean, A izeneko personak, galdezka, ari zaio, beri, automatikamente ze pentsatzen dugu guk. Zergatik ari zaio, A, beri, galdezka. Ez dakielako, autobusan geltokian onda hon. Bueno, pues, zuk jakinda, hori jarrita, besteak hori pentsatuko dula, zuk horrekin jola, zein behar duzu, hori da komunikazioa, eh? Hori baino ez da komunikazioa. Orduan, nahikoa da, esatea, barkatu balakizu nun dagoen autobus geltokia. Ez, sentitzen da, baina ez dakit. Ba, begira, jumerezu hortik, eta gero eskubira, jo. Osa, galdetzaileak badaki, ez da munduko txisteik onena, baina lehenko, baina grazie pixka gehiago, bai? Ez? Orduan, zuk, diskurso batekin hasten zeanean, dela idatzizkoa, dela hozkoa, zuk badakizu nora zoazen, eta hartzaileak ez. Eta gaina zuk junda etorria euki behar duzu eginda. Eta eraban behar duzu zuk eskutik hartzailea, eta ez diskursoak zu. Eta, klaro, hortan ez dakit non trebatu behar den, baina trebatu beharra dago, eta kosta egiten da, baina hori gabe ez dago komunikazio eraginkorrik, ez dago. Eta gero, argudio egokia, kordena egokian paratu ditugunean, ba, zenbait puntutan formulazio egokia eman behar dugu. Bueno, formulazio egokia denean eman behar dugu, baina zenbait puntutan jarri behar dugu berezik egokia. Por ejemplo, gure diskursoan eman behar dugu dena jendea moskeatzea, ez, kalkulo retorikoakin. Eta gizu, gaua zan, pensatzen nuen etorriko zela eta bukaera. Orduan atea jozuten, ireki nuen, eta zan, tipo bat, superitxusia. Pues no. No, bale. Horrekin ez duzu bukatu. Zergatik, zure estrategia guztia izan da, susto ematea. Eta superitxusi, ez du susto ematen. Da, sinisten da, pero bueno, hortik gora ez. Orduan, badago formula bat, hau da, formulazio egokia, poesia, ez da, hau ere, ilustrazioa gasmatutako gezur bada, ez da, diskursoa apaintzea. Da, diskursoa eraginkorra izan dadin, azkeneko bete behar dan baldintza. Orduan, beti, ejemplo klasiko bat, eta ez zertzagatik, ez da? Ejemplo klasiko bat. Nik ikusi dut kalean sekulako sudura ondia daukan persona, eta horren ikuspenak neri paregurea eman dit. Ta nik nahi nizuek ezuei ere sentiaraztea paregure hori. Bi erremedio daude. Bata, tipo hartu sudurretik eta ekarri, baina normalean ez dago hori eitik. Ta bi, da, nik hitzez konstruitzea. Osea, ia, saiatzea zuek, ia ikuspen hori benetan izan dezazuen, hori poesia da. Osea, poesia ez da, oh, ze triste nagon, eta zu kanpoan, eta itxasoa handia, hori ez da poesia, hori da txotxologeria. Poesia da, esangaiak bizipen moduan jartzea, hori da poesia. Besteak beste hor jartzen duna, gauzen presentzia areagotzea, aldi berekoak aldi berean esan, esan ezin dana esan, por ejemplo, isiltasun ozena, nola esaten da hori beste modu baten? Ze, ilustraziotik esan digute, poesia dala gauzak esateko bide normaletik desbiatzea. Bueno, a ber, eta nondi desbiatu naiz ni esaten detanean, batzutan sortzen da jende artean alako isiltasun ozen bat. Nondi desbiatu naiz ni? Zer da ordezkatu dudana? Ez? Hori da hitz egiteko forma normala. Zientziarena da, ez normala. Osea, hitz egitea modu batean nun A beti A dan, eta B beti B dan, hori da anormala, desbiazioa.
ez dut esan, zientzia no, zu normala denik. Zeharo galduta zegoen, delantero hori, zeharo galduta zegoen zelaian. Zaitik ez duzu barre egiten? Argudioz, ni kontatu nahi dizudan txistea hor dago. Guain, aldatzen bade formulazioa, esango nuke. Behiratu diozue delantero horri. Galduta dago, galduago, bimbo ogiaren alambrea baino. Kostako zaizue minutu erdi bat, baina azkenean sentitu, nola daki putako horrek neri beti galtzen zaidala bimboren. Hau da, gauza bera esan dugu, edo esaten gendunean, zu gabe egiten zaizkit eguna luze eta gauak luzeago. Bueno, está bastante bien. Baina batek etor esaten badizu, y desde que tú te fuiste han pasado 19 días y 500 noches, hori esta desviazioa, hori da esatea, hostia, ze txopolo da un tipo, bizipen moduan, hori da poesia. Ja? Protokolo otordu mordoa irentzi behar du bersolariak, ba, bere lanean. Hori Andoni Gainari izan zioten behin. Ba, baina zuek, jo, bizizate, bu, beti otordu, eta berso baten bukaeran kantatzen zuen, langostinoa asko jan behar baita ogia irabazteko. Hori, osea, a ber, ponmelo en prosa, eh? Bueno, goseak amorratzen, hemen gaude gu hiltzorian, ez, Txapaseko nekazariek atea zuten pankarta, hemen gaude betiko goseak hilak berriro hiltzeko prest. Poesia, hori da poesia. Bueno, eta hemen dagoa, Maialen Lujanbiok, bi urte zenbat luze dan, zutabe baten nola esplikatzen du. Bueno, bi urte dira eskailerako, fin, bi urte munduari biratxo bat emateko denbora, bi urte eta aurrak, bi urte oita lagu hile bete, zazpirun da oita amar egun, mila zazpirun da, mila irurogeita meretzi zurito, ama bi berdorako faktura, lau mila konkrezioa. Baina hemen dago, parrafo batean, parrafo bat osoa, guk sentitu dezagun, joder, bi urte, bai, denbora luzea dela. Eta ez, sinestu dezagun, za sinesteko dago, pizzeriako esateko modua, eta da, bi urte superasko da. Eta hori, igatzen danean, bi urte hiperasko da. Eta hori, igatzen danean, bi urte mega asko da. Eta azkenean, mega askotik, mega askora, ba, ez dago bide asko. Bueno, hoie dia testoan abakarrik, eh? Testoan, nik ez dakit, aspaldi junaiz zuen eskola, unibertsitatean berdintzu segitzen dugu. Mutu eta gaina zuzentasunean gehienean. Eskolan igual aldatuko zan ikaragarri. Baina nik uste dut, hiru alor horietan bakarrik, badagola, kristona iterik. Eta ahozkotasuna ezin da landu, hoiek landu gabe. Hori, batez ere hori izatea, torri nahez, lehen esan dizuet. Eta ni oso temosoa naiz, azten nahi zenean gauza bat esan barretala. Orduan, adibide moduan jartze dizuet, bigarren batxilerrean gure semeak eta bere kuadrilak ibilizuten filosofiako testua. Ni filosofia irakaslea izan naiz, bi urtez. Hori izan da, nahi bizi guztian izan detan esperientzia laboralik traumagarriena. Osea, gehiegi gustatzen zait filosofia koun emateko. Osea, tragedia bada. Egiten nun zatiketa eta ateatzen zitzaidan, gari hartan dena eman bar zen, filosofo guztiak. Zardun, ateatzen zen, Kant esplikatu behar nuela 40 minutun. Eta ni pasatu nuen bi urte oso, Kant leitzen irakasle batekin eta oendik ez ditu lertzen. Osea, ba. Orduan, hau da, gure semeak eta izan zuten liburuzka batzuk, oain egite dute askoz ez hobeto, oain egite dute. Nola bikotetan dagon, pues bikotetatik bat bakarrik guzti dute, beste aipaturez, eta orduan kapazazea, ba, daukazu, Platon, eta Aristoteles ez. Gero, Descartes, baina Descartes Aristoteles gabe, klaro. Osea, nik ez da egin nola esplikatzen dute, baina hola egiten dute. Eta gero igual daukazu, ba ez dakit, Hegel edo ez dakit zein, eta gero igual, ez duzu Hegel hartu, eta Hegel hartu gabe hartzezu Marx. Eta gero bukaren ja, el kolmo de la gloria da, Ortega Gasset. Osea, bueno, igual da. Hafen, hau da liburuzka hoietako batean, ez metodoaren, liburuzka, ikaslek izan bat zutena, lehenengo parrafoa. Oain testuari buruzko gauzak esan ditugu,
Bueno, esan, justu, baina esan ditugu, nik irakurriko dizuet, por si acaso. Lehenengo parrafoa liburuan. Filosofia, iazko ikasturtean ez bezala, historian zehar izan diren pensalaririk nabarmenenen eskutik ezagutuko duzu aurrean duzun materialarekin. Gaur egun, zientzia eta pensamendu pragmatikoa nagusi izanik, gainerako ekintza moduak itzalpean dauden unean, filosofiari duinezko lekua eman beharrean gaude, arrazoi ugari tartean direlarik. Ze ingo dugu? Nun daude hemen zek, problemak? Esango dugu, leku, duinezko lekua, sintaksi traketxa, hori baino korrago dago. Osea, pensatuko bagendu liburua ere diskurso badala, eta gure helburua dala, ba bueno, kalkulatu behar dugula, gure irakurlea zehongo da, filosofia irakurtzeko amorratzen? Ez. Orduan, lehenengo parrafoa, izan dedila, engainatzeko, esan dezagun, bueno, basi, mira, bazen tipo filosofo bat, Atenaseko plaza publikoan jartzen zana, eta masturbatzen azten zana. Bueno, igual ez gusta más, que esto, o sea, baina, eske, hau da, ez dakit ondo daun, egaizki daun, sintaxia, ez dit importik zuzentasunak. Hau disparate bada. O sea, ezin zaio okurritu, gaina zuka, bai, zu, ikusiko duzu. Bai, ikusiko duzu, de ke? Ez da borondateri jendea, gonbidatzeko aurrera segitzeko, claro. Asi era hon batek, euki baretu hiru ondorio. Piztu behar du arreta. Sortu behar du irakurlearen gan edo entzulearen gan aurrera segitzeko, bukaer arte segitzeko gogua, eta aldala gure aldeko jarrerarekin. Ze, banaka oso erresa da. Ni, por ejemplo, gaur etorri banintzona, joder, damutu naiz ederki zue bezalako inutilko adela baten aurren, arreta dituko nun, ez? Baina problema da, ber, nire aldeko jarrera lortuko nun. Osea, irurak batera. Orduan, hemen zer dago? Hemen dago, bale, otro. Olako ola, eh? Bueno, memoria langai, igual ustiko dugu, baina bakar-bakarik izango dut, baten bat entzun niola, sormena, ez dela besterik, oroimenaren kudeaketa egokia baizik. Eta ondo dago guk izan gendun sistema memoristikotik urrutiratzea, baina zehose jakin beharra dago. Osea, eta batez ere hizkuntza eta sormen eta estetika kontuetan, txikitan ulertu gabe liluratu izan gaituzten piezak dira gure estetika, juzgu estetikoen oinarria. Eta hori gabe, osea, ezkezin da. Ni terrible iruditzen zait, erderazko umei, i entonces el lobo enseñó sus centelliantes kolmillos, esaten zaionean, euskerazkoei esaten zaionean, eta orduan, otxoa etorri zen. Porque vamos, osea, gero zei datziko du batak eta bestek. Osea, seguro ez du lan entzuten centelliantes, baina ezke centelliantes dirdireiten du la ostra. Eta otxoa etorri zen dakakazar bat, osta, hortik ez dago estetikarik ateatzeik. Bueno, eta orduan ja hori dena egiten ikasten badegu, hau da, zer esateko daukagu, eta lortu nahi dugun ondoriotarako egoki lortu, orduan hasi gintezke ahotsak kudeatzen. Orduan, aktio, parte bat, aktio. Bai, oso ondo. Orduan zein behar dugu. Ahotsan bi gauza daude. Batetik dago, nik ikusiko diozu ez erekiko txiste modu batenien nega deitu diotana. Norberaren esateko gaitasuna. Bai, hau da, norberak daukan esateko gaitasuna. Jazta, bale. Baina hori hobetu egiten da. Osea, nik askozaz esateko gaitasun txarragoa daukat, aizpeago inaga baino. Eta nire ikasle gehienak baino hobea daukat. Zertan da esateko gaitasun hori? Dago, oso parametro, esan dezagun, zerak mekanikoki landu litezkenetan. Intensitatea, osea, ozentasuna, ebakera, lastertasuna, tonua, intonazioa, pausa itzuluneak. Hoiek mekanikoki landu behar dira. Ta, nik esango nuke, helburua izan beharko lukela, baina hau, esaten egin zena da, esan dedan guztia, eta bain, honekin hasi gaitezke, baina beti norberak fabrikatu duen testo baten gainean. Osea, nik badaki zein nahi dedan, eta arduan, osagai bakoitzean gutxienez hiru maila lortu beharko genituzkea. Alegia, nik jende aurrean jarduteko nire ozentasun grado niretzat erosoen adana demagun olako audientzia baten hau dala. Bueno, ba, ni ontan
hori norberak bilatu behar du berea, ez dago estandarrik, eh? Baina bilatu in behar da, eta bilatzeko itzi in behar da jende horrean. Zerudan, nik jakin behar dut, honekin batera, hemendik pixka bat gorago itzi iteko, ba, kapazitatea auki behar dut. Eta gero, pixka bat suabea gore bai. Eta bestean beste gertatzen dela astertasunean, ze diskurso baten gauza guztiak ez dira ezinbestekoak, eta naiz eta gauza batzuk oso oso azkar izan ez da zerpasatzen. Oain, gero ezin dezun esan, gauza klabe dan bat horrelako velozidan inor ez dela konteratuko. Orduan, pausa egin behar duzu eta mantsotu, orduan eduki behar duzu. Zure lastertasun, zuretzat erosoena dan estandar hori, beste bat azkarragoa, denean berdin, tonuan berdin, entonazioan berdin, eta pausa isilunean. Hau ezin da landu, haina izlantzen, no. Osea, segurtatu etxean ez daula inor, eta ridikulo hain. Ez da beste remedik. Osea, guain, intensidade bakar, ebakera bakar, lastertasun bakar, bakarra daukagunean, ez goaz inora. Ez goaz inora. Egia esan, hori denean malgutasuna handia izan ere, ez da nahikoa. Gero kalkulatu behar dugu, aldiro zeko meni zaigun. Eta importanteena da, intensidade eta horiek denak lantzea, 10 minutu, lantzea gero nahi dugun distantziak fabrikatzeko. Hauen, tokatzen da, hau, pizteko alda? Bai, bai. Orduan, ni guain zuen gatik urruti nago, lehen esan dut, hasi lehen esan dut. Bale? Eta, ala ere, eguniteken urrutiago. Osea, distantzia, ez da bakarri distantzia fizikoa. Lau distantzia dode, intimoa, lagunartekoa, jendartekoa eta jendaurrekoa. Eta nik, ahotsarekin, osea, ahotsa da, alde batetik, ahotsa da, hau, okara gontzuten daz da. Ahotsarekin, batetik, ahotsa da, paperean editatzeko gauzak, osea, negrita eta hoie denak, hor dira lastertasuna, eta ba, nik esan behar dut. Baina hori da askatasuna. Hori, askatasuna, hitz hori negritan jarri nahi badet, hor daukat, lastertasuna mantxotu, ozen agotu, eta hortan trebatu behar dut. Baina hortarako jakin behar dut. Osea, ezin dena da, ba, bestuko dut hitz bat, hiru hitz ez behin, ez ez. Zure diskursoan, ze behar duzun, hori egin behar duzu. Orduan, lotuta dago testuarekin. Bueno, distantzia registroak, kontu zibili, eta hemen dago justifikazio bat. Distantzia intimoan adibidez, ez da bate pertinentea, holako gauzakitea. Isiltasuna ere ez. Eta oso inpertinentea da perfekzio, formaren perzeptioa. Orduan, nik ez dakizuek, niri etzai buruan sartzen, distantzia intimoan, inork esan dut, aizu, une honetan txe zutik zaudenez gero, ekarriko zenidake arren baso bat ur? Hori ez da distantzia intimoan, nahiz da pea-pea inda hon, eh? Orduan, zuek ikusi, eta formaltasun eta zuzentasun erabatekoa ere, da beti interpretatzen da distantziamentu moduan. Orduan, zuek ikusi. Baina, zuek ona etortzen bazeate eta hemen urruti jartzeaz aparte, azten bazeate dakizuen euskerarik dotorena jartzen, erabiltzen, jakin behar duzue, distantziatzen aizeatela auditorioa. Hori, irakasle batzuk ez dakite. Eta, bueno, orduan, hori, eta zer da, txarra da, ez, nik oso gauza grabeak, larriak, esan behar balin manituzke, seguru asko hartuko nuke. Aldan urrutiena, publikotik, eta gainera dezakedan dotorena izin. Badakidalako horrek distantzia markatzen dulako. Ez da gaur egin dudan kalkuloa. Ez dut uste gaur zuengatik oso urruti egotea komenizitza edanik. Baina, bueno, hor traket samarra dago eta orduan hemen jarri naiz. Bueno, orduan, hori dena inda, adibidez, poema marabilloso hau, Gandiagarena, irakurri barko benduke, hemen ariketa bat ingo benduke, iten duguna da, hau nola irakurtzen da egoki? Ta, asuntua da, Gandiaga, Arantzaztutik, Madrilea jun, eta berak agobio sentituzun nango trafikokin.
Ez da? Eta baina eskola esaten zaigu, begira gure Gandiaga, ze derra egin zuen poema, izan ere, hain ditu aliterazio eta onomatopeia eta olako gauzak, eta horregatik da ona, ez, ona da berak sentitu zuenaren agobioa sentiarazten digulako, horregatik da ona. Eta hortarako erabili ditu, ba, botika izena daukaten baliapide batzu, baina hori da gutxinekoa. Eta orduan, hau nola eda, eta hau da oso politia, eta hau inmerko leitzateke eskolan goik egiten dira edo zeinekin, ja, osea, tokatzen da edainekin, ez? Irakurri, hau, Gandiagak indu testua, oain guk ahotsaren testu hori ahots bihurtzean bi gauza lortu ditzakegu. Edo deusestatzea testua, manifestazio bukaeran gertatzen den bezala, osea, hemen gaude entusiasmoz beterik, nun dago entusiasmoa, ez? Testuan, ba, eta hau nola irakurriko genduke Gandiagaren efektua, Gandiagak agobiatu nahi gaitu, trafikokin, ba, lagundu diezaiogun, eta du nire ikasleen lehenengo irakurketa izaten da. Zu, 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 eta esaten den, bueno, Madrila abiatu eta Jurretainoa hilatu zea. Trafikoa, eta fuerteago, eta ez dakizu zenbako, ostatzen den jende horrean fuerte eitea, baina ez dakizu gehiago fuerteago ozenago itzeiten edo. Orduan jalako baten, zu, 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 zu. Voluntario badago? Bueno, presaka hemen ahizat, serio ahizat. Bueno, bira, bilintz, ez da? Nire bihoz gaixua penatuta dago, ezin egon liteke oi penatuago, gertatzen zaizkidala aspaldian nago, eguna triste eta gaua tristeago. Ba, hola itxiditu ditu du askotan. Hola, ematen du ez, keno, ez? Ba, bueno, esan nahi dut, ez da nahikoa trebatzea hori egiten. Gero hori aplikatu behar da aldian aldiko testuari. Beraz, testu gabe, alperri da, hau txalantzea. Bueno, gero gure esku dagonean ze esan behar dugun, ba, orduan ikasi behar dugu, hasieratik testua sortzen hasten geranean, ba, guk gure esateko gaitasunen araberako testua izan behar dugu. Eta orduan, testu hau, Anduletxun direna adibidez, itzaldi hau beste honen konpainia on atseginean ematera konbidatu nindutenean, amigo, rebajatu. Osea, bi arau daude. Bat, zuk eroso esateko moduko izan behar du. Eta bi, izan behar du entzuleriak behin entzunda ulertzeko modukoa. Eta, klaro, por ejemplo, esaten badezu hemen, ez da, orain arte esandakoak ezagutzen dituen eraman honeko entzulea nuen jakina gogoan. Adiskidearen galdera retoriko batek zer kosatzen du. Osea, lo geratu zan jendeak kursalean. Lo. Eta testua zoragarria zan. Baina, itzuli behar da, hauzko testu idatzera, bai, bost minutu, o zero, ez. Bueno, eta hori dena egiten dugunean, hori dena da leitzea, irakurtzea posible danean. Baina hemen adibidez, eskola bat ematen gana ezin da. Orduan, beste esparru bat zaindu behar dugu, eta da, gorputzaren alderdiko, jirako alderdiak, ez da. Eta hemen dago bat begira da, begira da, hori da importantena, oin behar. Orduan begirada. Osea, hemen ikusi duzu, begirada, zuk emango dizu tarteko. Begirada denetan importanteena da. Eta orduan, begirada horregatik ezin da irakurri jende horren aurrean. Irakurri behar balin badu testua, nik hau dena irakurrita dotoreago esango nun, eh? Claro. Eske aizela pizkatola erdi improvisatuz, ba galdu iten zea, trabatu. Bueno, baina naturaltasuna edo zuzentasuna aukeran balin bada, beti naturaltasunan aldein behar da. Eta orduan, badakit irakasle batzuk guen dikere klaseak leitu zematen dutela, baina begira da kontakto modu bakarra. Ni oain zuegatik askozez gertuago nao. Eta ez da bakarri fizikoki gertuago nao lako, eh? Begiradakin lehen ikustenen nuen jende gehiago ikusten dut, eta gauza bada nik ikustea jendea, baina jendeak ikusten hau, ni ikusten. Eta orduan da kaixo bat. Orduan, nola ez, hori da importantena, eta orduan gainerako guztia horren arabera egin behar da. Orduan, nola ez da begiratu behar? Ez da begiratu behar,
audientziari burutik leriokeen laino balizko bat iola. Kaixo, oso pozik nago, zuekin, jenea moskeatu iten da. Hau bezalako audientzia batean, ni hemen nago nontan, ordu bete jardun, eta norbaitek esan alizango balu arrazoiz, neri ez dit, beine begiratu, nik ez dut ordu nondo kudeatu begiratua. Oain, da, kaixo eta gur, eh? Zer, audientzia hartzen baduzu begitan hola, eta fijatzen bazea, audientziako batean makarrik, normalena da, audientziako hori pixkat agubiatzea. Azken erako, ez? Orduan da, kaixo eta gur, kaixo eta gur. Orduan, zutik edo eserita, bueno, ni tramankuloen beldurrin zen, bazkala ustea zen, eta gaur horrein dut. Baina, asko zobe da hemen. Zergatik, eta hemen ez noski beste soka emanezkeo, kuerta emanezkeo, pareta jota ere segitzen duten oie bezala, ez? Puntu batzu dauzkazu, eta orduan, ba, puntu bakotza hemen. Zergatik, begira lagatik. Nik hemendik nahi gabe mimatzen dut begiz audientziaren zati bat. Eta dena iten badetau, hemendik, azkenean hangoak zapustu ingo zaizkit. Orduan, puntu bat hemen egingo nuke, beste atorri, bueno, eta gero daude, ba, ez jarri hola, eta goza, normal horiek, ezta? Sarrera, islaria dator, ezta? Islaria dator. Aio. Bueno, paperakin, eh? Txaldeon. Hori, igual ala da, tipua. Baina, jendeak interpretatuko du hau kokilduta dago, eza, izututa dago, eta orduan zailago da gauzak egitea. Orduan, aprobetsatu behar da, sarrera, eskaner bat egiteko. Orduan, eskanerra egiten da begikin, ez? Oni sartzen ez hemen, zuek nor bazinete bat, txalo joko zenidate, baina, bueno, barkatze dizuet hori ere. Ez? Vale, orduan, hartzen du kokapen bat, kokapen erdikoa, bueno, gauza mordo badago, baina dazkenean da, hemen jartzen baneiz formalago da. Alboetara hobe da. Osea, baldin eta kalkulatu badezu, gertuago nahi dezula. Tarduan, eskarmentu pizkat hartzen dezuenean, lehenengo sarrera hori eta noski, zuk, igual, gauza komplejo batetik hasi behar dezu, baina agur esaten badakizu paperi gabe, ez da? Orduan, sartu eta begiratu, txaloka ari bali madia eskertu begiz txaloak, eta orduan esan. Kaixo, oza, hori begira esan. Eta gero, begiratu nola dan lehenengoa, eta ez ezi, bueno, nigo, ez, hola ez. Begiratu, jabetu zer dan, jaso eta esan jendeari. Eta gero, oso konsejo ona, aizpeago ona gena da, gurekin egon zan kurso batean. Jende aurrean, ez da isuri behar, bota imear da. Ikusi ana azkenean dagoen persona, eta esan, nik, arengana bota behar eta hotza. Eta hori lortzeko, aizpeak esaten zigun, aktoreak erabiltzen duten trukoa dela, saiatu ahotsa hankartetik atzeatzen. Hori nola egiten den, ez galdetu niri. Baina, ez, baina da, bai, osea, pentsatu, ez da hemendik, hankartetik, hola, zuek egin, eta azkenean zoze lortzen da. Bueno, lehenengo paseillo hortan, amar lagunetik gorako audientzia guztietan daude beti bi elementu. Bi elementu daude. Bata da, miren erruki, osea, kaka inda ere, hola ingo izuna, zehundo izan, eta gero beste da, miren zorrotz, o zorroz mari, osea, kristona esan dare, zabraztu, tio. Bueno, hori lokalizatu, berdin, hori lokalizatu, aldala sarreran. Osa, ez? Sarreran, jazta. Lokal, jazta. Sarreran, ja, bakitun dan. Orduan, nahiz eta itzaldiak ondo preparatu, batzutan izaten ja untraketxak. Eta azten zea, beti ondo atetzen zezun txiste hori eta aldre bezkontatu, en fin. Bez? Bakizu, ez? Den, egun guztiak ez dira, brillantek izaten, ez? Orduan, zer? Pues, olako egoeran bali mazaude, bilatu begiz, audientzia hortako miren erruki nundan, eta arek ingo izu hola, eta zidu,
Pues igual ez nahi zain gaizkiari, ez? Eta, claro, une hortan ez da okurritu ere beste aibiratza. Ez da okurritu ere. Ez. Eta aldiz, naiz eta igual beti bezala preparatu, izaten dia tarteka egun brillanteak, eh? Eta izaizu, betiko txorradak oso dotore ateatzen. Eta hor duen da, duen da, ho? Hain zer? Eh? Hora, ke pasa? Eta, bueno, zuek kritika egin baino lehen esango dizuet, bueno, markatu dudala bien sexua, ez da? O genero abentzat, sexu estatio markatu dudala, baina. Ez, Miren Erruki badirudi neska dala, eta Zorrosmari badirudi mutila dala. Baina nire esperientzia propioen estadistika purua da. Vale. Bueno, ba, orduan, hola higianean, beharko genduke eskutan, gidoi bat lagunduko diguna, etxean landu digun testo ideal hortara alik eta gehien hurbiltzen, edo PowerPoint bat, edo dena dela, nun, ba, segurtatzen didan, enaizela galduko, eta etxean landu ditutan formulazioik egokien hoiek, arrakasta segurtatuko didatenak ere rekuperatu ditutala, itxurazko improvisazio batean. Ze, improvisazioa eta naturaltasuna dira, komunikazio gaietan dauden artifiziorik artifizialenak. Osea, improvisatu liteke beste guztia oso ondo eginten ikasi eta kolpe asko hartuta gero. Eta improvisazioa da artifiziorik artifizialena eta gero horren barruan norberak bere naturaltasun artifiziala bilatu behar du. Ondorioak, komunikatzaile egokiak da gizarteen eskaera, ahozko zein idatzizko eta egokitasuna da xede. Eraginkortasuna. Ahozko jardun hutsa testutik aparte, apaingarri hutsa baino ez da. Gauza dauden bezala, hori egitea nik ontzat emango nuke, profilaktiko irutzen zaitalako, beste gabe jendeak itzeitea. Edo kantatzea, edo nahi dena, baino ez da hori, nire ahozkotasuna lantzea. Ahozkotasuna benetan lantzeko, alegia, hemen esan dudana iteko, eskola errotik aldatu beharko litzake. Egokitasunak onura ekarriko lioke eskola sistemari, oza, egokitasunera eramatea, ez da hizkuntza alorreko kontua bakarrik, naiz eta gure egoera soziolinguistikoan hizkuntza alorrean bereziki importantea izan, bueno, nik uste dut, irakasle ona gehienetan baloratzen dela eman beharreko alorrean dakienaren gatik. Eta nik uste dut, irakaslearen ebaluazioak izan behar lukela hiru hanka gutxienez. Ze bi hankako aulkirik ez dago nidak itala. Hiru hanka. Eman beharreko gaiaz zehoste jakitea aldala, gehiago balimakio be. Bi, dakien hori komunikatzeko borondatea ukitzea. Eta hiru, komunikatu nahi duen hori komunikatzeko gaitasuna izatea. Eta orduan, matematikaz asko jakin baino komunikatzen ez dakien edo borondatik ez duen irakaslea, matematikako irakasle ni bezain txarra dala juzgatzen dut nik eta defendituko nuke edo zein dukitan. Neri hanka batek fallatzen dit, baina berari batek edo bik. Bueno, denbora, hau dena aurrera ingo bada, dekretoz ezin da egin. Denbora, koherentzia, hartu hildo bat, eta behingoz, segi gutxienez 8 bat urtean, baliapideak eskaini irakaslei eta laguntza eskaini. Laguntza ez da derrigorrez baliapideak, izan leke, ba denbora gehiago, ausartzen, hanka sartzeko arriskua baimenduz, animoak emanaz, ejertzitu espirituala gehinez, nahi dana. Baina nik ikusten dut, eman ditugun kursilotan, oso jende borondatetsu dabilela, eskolatan, benetan gauza hauek egingo lituzkena gustora, baina momentu honetan, eroe bat izan behar da, olako zerbait egiten azteko. Eroe bat izan behar da, eta eroekin ez dugu eskola normaldu bat egingo. Orduan, ba hori nik uste dut, pixkanaka, goitik, betik, eta Luis Leakek esaten zuen bezala, zu bultza pixkat hortikan, eta nik bultzakoek hemendikan, da hola. Orduan, azaldu dugun guztia landu ezean, ezin da esan eskolan ahozkotasuna lantzen denik. Eskolaren egiteko nagusiak ikasleek munduratzeko prestatzea dala esan dut hasieratik eta ni bukatzeko galdera. Ari algea.
Mila esker. Eskerrik asko, Josaba. Galderarik badaukazu, erantzako? Labur erantzuten ere bakit, eh? Ba, orduan, urrengo saioari emango zagu. Hor dago, bera. Bai, argitu bai, baina, bueno, ez da oso erresa. A ber, hor, ekarri dut, holako zea, txisme baten hainbat adibide, ezta? Zuk, eman dezagun zuhaizea jaten, komunikazioak eskatzen du pieza diversoak egitzea. Eta hemen jarrietan bat, prokusto da, por ejemplo. Prokusto da, eroe o erdi bai, zera bat, mitologia grekoko, zate bat, nik ez dakit noiz ezautu nuen tipo hori. Zale, nik ez dut hori propio jan gero nire diskursotan sartzeko. Baina, bueno, ba, bolara batean izan nuen interesa, eta hori prokusto. Prokusto zan tipo bat, ba, bidean erdian, oza, bide ertzean jartzen zana, hoe batekin. Orduan, bidaiari pasatzen zirenean, hartzen zituen, etzan arazten zituen hoe hortan, eta hoea baino luzeagoko ziren zerak, ba, sobratutako piezak moztu iten ziren aizkorakin. Eta hoea baino txikiago zirena berriz, etzen zituen alde banatatik heldu, eta tiratu hoearen tamaina bereko egin arte. Ba, imaginatuko duzu, hori da oso formulazio potentea, eta niri gaztetan gehatu intzitzaidan, eta urtetan hor nire almazenean hori onzan. Gero tokatzen zaizu Euskadi Irratian edo nunbaiten, bai etari buruz, edo bai alderdien legeari buruz. Eta ia, nazkatuta zaude beti gauza bera esaten, eta derrepende zen, ostia, nik nire artikulu ontan, esan nahi detan hori, ez dut bakarrik bilatuko, haber, zenbat detenitu, hau da, gela gaiaren barruko, zenbat detenitu dugun dira, noiz aldatu zen, zein zegoen ministro, hori da gai barrukoak. Ostia, nik zer ekarri dezaket gai ontara, gai honetan, gai honen aitzekian edo inguruan, esan behar dudana esanaz, nire helburua lortzeko. Eta era, pentsatu, bazen, klaro, gero kalkula egin behar duzu, nire audientziak ezautzen du prokusto? Klaro, ezke, espadu ezautzen, bueno, susmoa balin badaukazu, ez, segurasko ez, orduan kontatu egin behar duzu. Kontatzen duzu hori, eta gero esaten duzu, zenba prokusto da bilen hemen, eta ikusten danean, beren legea, por ejemplo, partidun legeak egin, ez da, eta prokusto baino okerragoak ere, bai, ze, egiten dute hobea beren neurrian, eta ikusten dute, ala ere batzu sartu zaizkiola zer egiten dute hobea oraindik txikitu, bizkat, ez? Eta, bakizu, orduan, kanpoko, dakigun apurra, dakigu internetea joan gaian investigatu gaian barruan. Eta ez badugu gaira, itxuraz gaikoak ez diren gauzak ekartzen, eta hortarako, ez dut aipatu, baina baita hortarako eta formulazio egokirako, esaera zarrak dira txollo bat. Txollo bat. Ze, daukazu, osea, molde bat daukazu, eta hori nekarri dezakezu, hori izaten egin nun. Andu Lertxundi dauka, liburu nahi patzen dut, zera bat, azten da, kaioak, deitzen da. Tardoan, azten da, zutabetxo bat da, ez? Eta azten da, ze politea diren kaioak, bere txilixioak, iti ituztenean, lehenko parrafo. Aurrekoan egon nintzen begira, eta gau, eramaten zaitu, bueno, kaioa zai da. Eta gero esaten du, oain, zabortegiak direla eta, hemen lehen sekula ikusi gabeko kaio klase batzu direla esan didate. Eta lehengoan lagun batek, laugarren parrafoa, lagun batek esan zidan, bai, bera, eta kanpotik lehen espezie hau etzean, eta hasi zait laguna esplikatzen ze diferentzia daun kaio batzuen eta besten arten. Eta azkeneko bi lerrotan. Isiltzeko esan diot, ez ditu dala bereiztu nahi, hemen jaioak eta zer janik ez dutelako gure gana zaborra jatea datozen kaiua. Eta esatu du, ke marikon, ez que ez da posible. Hori da, nondik gaitu da? Zua azten batzera, tematzen batzera, etorkinen buruzko zure ikuspegi etikoa ematen, esango duzu mila bider esana, modu zozuan, eta ez duzu inoren entretenituko. Kanpora zoazenean, eta ekartzen baduzu kontraste hori, horrek ematen dio, zure, ez que, entretenitzeak, nik bentzat ulertzen dut oso modu diferentean, ETB-ko nagusiek ulertzen dutenetik.
O sea, entretenitzea ez da kamara okultua, eta buruzoiltxo, eta jiji, jaja. O sea, niri ajolako gauzetaz txukun itxiten didatenean, orduan entretenitzen naiz gehien. Bueno, esan dizuet, labur erotzuten banekiela, baina. Bai. Zein? Bai. Oso liburu ona, merke-merkea. Kaleratu bat. Bai. Ez, ez, ez. Ez, ez. Lare hon horri aldea dira, baina merezti du, eh? Bai. Egilea jatorra. Bai. Txarrak, baina... Gure testuliburuak zelakoak direan. Ja. Eta gu geupe zeren frutu gara. Gu irakasleok, hemen gauzenok... Bai, baina... Idatzizko gutzaren frutu. Bai, eta idatzizkoa nola, eh? Hoxe. Kontuz, eh? Eta orduan orain izan behar dugu ahoskotasunaren poeta. Ez, horretik izan denek, dekretoz, ez, dekretoz ezin lehik egin hori. Tardun, nik usteot, hemen zaudet, ez duek alare. Zabete, eta nik, ia bazter guztia da nik usi du jendea, ingo lukena. Baina, gabe, ezin da zainuna eskatu da jendeari egin dezala arrisku hartuz, zen, nik ez dut uste honek dena konponduko duen sistema honek. Arrisku bada, eta gaina desmadrea da, ze olako planteamentuan sekula ez dakazuzuk irakasle moduan erantzun zuzen bakarra. Osea, zu planteatzen zu, egoera komunikatibo bat, eta preste hon behar dezu ikasle batek zuk prepsatuta zenduna baino hobea emateko. Eta hori ez da erosoa, eh? Porque zuzentasunean gozada bada. A ber, nik zuri garai batean gauza batzuk ekarri eta noai dios. Osea, igual da ze hor dudan, beti da txorrada bera. Claro, baina gero nik beti zateetana. Zeni ezadake konstruitzen pasatzen duen demora hori guztia. Pasako bagendu, balako gauzak sortzen, jaurtarako behar dugu, bat, goitik baimena emateaz gain hori serio hartu eta laguntzea. Eta gero, hori aplikatu behar duten irakaslei, beraiek aurrena bere burua formatzeko aztia eman, laguntza eman, eta gero pixkanak hasi, eta niri igual zait poliki jutea, baldin eta norabide honean balin bagoaz. Zer, hau, eske hau kapazadia, esateko, hau hain, hau da sistema. Eta datornen urteako aldatu kurrikulum guztia eta venga, kamuflatu egiten duzuena, baina olain behar da. Ba hori ez da. Daonetik abiatu eta jendea laundu. Baina temoso, baina poliki. Nire ustez, eh? Ba, eskerrik asko.